entzuleok, ongi etorri larunbat atxaldeko saioa, eta Ziozupen kanalen, saio berezia gaurkoa, Euskal Game Jameko jokuak probatzen ahituko gaur kontan. Eta, bueno, gaur nobeda bezala 720p kalitaten emititzen nahi naiz, esango jazue, ia antzematean edo ze kristo, ia ordenadorek ondo erantzuten, eta ia martxan daun asuntua, hemen, ze jartzeu rewards, a ver, ondo algea, uste baietze, baina, bai, kaixo jarriet, ea zer da bilen hemen kakazara, beste kanal bate sartua, bueno, launok, bai, martxan dau. Bai, hoxe, badabil. Bueno, gaur saio berezia da, larunbat atxaldea, ez da gure ohiko ordua. Eta, bueno, ia jendeik gertuatzean, Twitchea. Ez dakigu jendea jorgan ebilikoan, edo ze kristo. Baina, bueno, gaur Euskal Game Jameko jokuk probatzeko momentu aproposa dela iruditu zait. Aurreko asteburun izan zen. Eta, bueno, gauza interesantea daude. Hor jokatzeko. Ia, atxaldeon ilargi, ongitorri. Zemuz geha, kaixo. Esango jazuia dana ondo ikusi eta ondo entzutean. Ze nobedade bezala 720p emititzen nahi naiz, kalidadea igo indet. Eta ia ordenadorek ondo erantzuten. Ia, nun gabiltz? Pantalla ikusgai. Euskal Game Jam, bigarrena. Bueno, lagunak Euskal Game Jam, zer den ez dakizuan antzat. Urrian 18tik 20ra izan zen, horeretan, bigarrena, ia zintzuen baita. Eta hau pixkat izatea, Euskal garatzaileek, musikarik eta artistak eta elkartzeko, bideojoku batzuk sortzeko 2 egunetan, edo 3 egunetan, ez da seguro, 2 egun uste diala. Eta hortxe daukie denbora mugatua, benga, rirrau, gai ematei, aurten ikustezina, izan zen jarri zuen hitza, hola, inspirazio hitza bezala. Eta horeretan intzuen, eta antolatzaileek dira Zomorro Estudio, Gamer Hontxi elkartea, Torreku Agunea eta Badala Bizkuntza Berrikuntza Laborategia. Eta han izan zian, okerez balimano, 23 artistak parte hartu zuen, batzuk talde txotan, beste batzuk bakarka, musikarik, artistak, diseinatzaileek, programatzaileek, bideojoku bat sortzeko hainbat lan desberdinoteia. Eta hortxe ditu zian, eta 9 joku eskainizkigue, eta Kondaira Borobila izenekoa, Kanwi Estudiona, hori da, lehenengoa da hemen azaltzeana, eta hori da probatu ezin izan deuna. Ni pentsatzen nuen ordenadorren arazoa zala, baina ikusiet bertan hor komentariotan Zomorro Estudio jarri jola, pena errorea ematea, ezin izan dut probatu, beste batek aipatzeu, eta nunbait errore bat egon zan. Eta ia post-jam berzioa ateratzeuen, probatzeko beste baten, baina goengoz ezin izan dugu. Kondaira Borobila Kanwi Estudio kintzun, eta Rakuziel izeneko erabiltzaileak entzun arte pixelatua eta maila diseinua, eta Notsin Chromak entzun programazioa, audioa eta tutorialak. Pena, ezin izan dugula probatu lehenengoa, baina beste baten akaso. Fart Starter bigarrena, Zomorro Estudion eskutik, eta hau bai, perez daukeula probatzeko, lehenengo partidatxoa jokatzen. Aberretana ikusita entzun ondoite zuen, esango jazue. Hauek joku batzuk oso aproposak dira probatzeko, ze navegatzaileen bertan jokatzez ez dakuzu instalatu beharrik eta ezer, eta hauetako bada, Fart Starter. Zomorro Estudioa, jokuan garatzailea Ibai Aizpurua da, eta Puzkerrak Iñaki Bazkezen eskutik. Beraz, Puzkerrak izango ditu hemen, uste entzungai. Az gaitezen beraz, klikatu hasteko. Brat! Enkargatua, lehen haitu nez pixkat hemen jokatzen, eta uste helburua enkargatu bai Puzkerra botatzea dela. Hau kristona da, Brat! Ostia, bakoitza bere Puzker soinua hauke, personaje bakoitzak, eta nik uste helburua enkargatui bere Puzkertzara botatzea dela. Enkargatua bentsatzen azkarri bat izango dela, da horretik Puzkertu berdeula. Eta maila bakoitza hola pasatze dugu. Simplea da, eta bikaina behitu hemen
gizon potolo badago puzkerra hundik botatzeituna, eta hori oso lagungarri izangoa, oso garrantzitsua izangoa bere jarduna, enkargatua nazkatzeko garaian. Gustat aurpegi berdea jartzaiola grafikazos. Egia zen Zomorro Estudiok arte aldetik izton gauza kurioso kite ditu, plastilinakin, da benetako plastilinak kite dituela, eta gero Ibaia Izpuruak horre gero jokura pasatzeula, eta holako historik. Brat! Grafiko kistonak eta soinua, audio aldetik, puzkerrak eta estula, eta fondoko hotxak baita, jo nindia bain. Ez dakit nire soinua jundan o jokuan ahola dan. Audio bikaina. Bai, hor ofizina hotxa bezala zeon, ostia, lia hoindet, pantalla hoia zendet, pasa. Gaizki bota eta lehenengo puzkerra. Vale, hemen. Hola, si bardeu. Honek hamburguesa janduk izendu inda eta hain puzkerra hondigo botatzeitu. Bra! Osea, fondoko hotxa zeon hola ofizina soinua bezala, ez? Ambienteko zozta hori junin da, ez dakit berezkoan edo... Hala izango da. Hain baten isiltasunen gaude. Puzkerretan ataskauta. Ostia, hau zoroa, idea zoroa izan zuen hemen, Eta oso gauza kuriosoa. Nik uste ez dakit, iruipena batein nola antolatzaileen arten daula zen Zomorro Estudio eta horretik bere beste joku batzu jokatu diteun. Ja, esperientzia dukela Euskal Jam hauetan, eta bakila biegunetan zerbait oso simplea behar dela, oso zehatza, eta horrek emateula etekin jona, ez? Gero emaitza ona izateuna. Bueno, hau puzle handia da, ez da nondik hasi. Proust. Gaizki. Ena bilondo, Vale, bat lortu dugu, hemen. Bat lortu dugu, baina bestea zaila izango. Zaila izango da goikoa, ez dut lortu berriz hasiko naiz. Pantalla goitza berriz hasieratik hasi gaikezu. Hemen kontua da, hemen gizendu behar deula bat. Hau, vale, gizendu dugu, brat. Vale, enkargatu hau nazkatu dugu. Oso planteamendu kuriosoa enkargatu ipuzkerra batu hartzaiola nazkatzeko, eta horrekin ja gure helburua bete dugu, hori da funtsa, nik uste ez dela bizi planteamendu txarra. Bosa putz traizionero izango da. Ja, hostia, bosa balin badago, ikusteko izango da, Bueno, helburu bezala, zure enkargatu puzkerra botatzea eta bizi planteamendu bezala, goza filosofiko bezala ondo dago. Brat! Erraz, eta ziok ja hartu dugu dinamika joku bai. Ba ez, harrotu ginaiz da ez, Honei puzkerra faltazitzaion gertu batzeko hor. A ber, Merduna da, hemen dikasi ez? Ez. Eta hola, hor eskubita iristeko, ez da genizien berko. Bale, hola, bai. Hoi da. Bai. Ostia, ondo pentsauta dago, Ostia, eta goikoa, bai, ite dut. Bai! Bai, ez da, bai. Haze puzkerrak bota zituen Iñaki Vázquezek, Hau grabatzeko... Bagarrunak eharki janda. Hemen hamburguesa jate ditu, baina hamburguesakin puzkerrak, Bueno, hamburguesakin gizendu ditea eta gero puzkerra handi botatzen ditu, baina... Ez dakit, gaina kalbo eta bizarduna da, horretik puzkerra handi bota behar du. Ez dut uste zer ikusi daukenik. Baina graxoso egatzea planteamendu bezala. Kritika soziala. Bueno, kontzentra gaite zen, ez da bategun bezain erreza. Hostia. Ez da nondik hasi, Hemen dik, ez?
Hola, bai. Hor pixkat erdi suertez, baina. Jak. Hor... Galdu indet aukera puzker batekin bi enkargatu nazkatzekoa. Nazka joku hareintzun, okerrez bali manago, Zomorro estudioak, aurreko jamen, oso ondo ontzala baita joku hori. Brat! Nun gaude... Vale, pasa deu. Zenbat pantalla hangoia? Mil eskari jolasteatik! Pasatu deu! Jaun Andreok! Pasatu deu puzker, nola da? Fart starter, jokua. Pentsatzet fart zer da, puzkerra? Fart! Hori nik hitz hori neuken kontrolauta, Ikusi non hor gamera untxiko Telegram talde nahitu zala galdetzen, titulua, eta jartzen nola intzitun plastilinak, artek, eta bar, puzkerro txak, eta hori, fart starter. Fart starter, haupa, zorionak, Zomorro Studio, ederra benetan, oso planteamendu originala, puzkerra, puzletxoak, gozagarri izan da. Eta hasi eta bukatu indau. Esate izuete, sartu nahi balin bazue jokuke probatzea, itch.io hor Euskal Game Jam bi edau, eta informazio gehiagorako dakizuen bezala, beti bezala, gamera untxia, webgunea, eta noa jungea, gamera untxia webgunea, eta Telegram taldea, noski, eta sare sozialak, eta nadalakoa, baina hor aurkituko zuen informazio gehiago. Bale, bain lupeagoaz, loop Alfapito izeneko taldean jokua da. Ez da informazio askoik lortu hor, hemen loop azaltzea, baina ez du hain zehazki jartzen. Gero, Zomorro Studio jarri jo komentario toma, zorionan Martin eta Edurne, Alfapito izeneko taldea, Martin eta Edurne osatzeu emateunez. Eta joku hau, ez dakit nik ondo jolastueten lehen, Poratzen nahitu nahi zenen, zailtasunak izan ditut, eta ez dakit holakoton beti zalantza sortzea. Ez dakit hola da, nik ezaten asmatzen, ordena horrek ez du ondo kargau izane. Ni Steametik hainez kargatzen jokuk. Batzuk navegadoren bertan jokatzen dituzu. Eta beste batzuk dia .exe, pentsatzen Windowsen instalatzeko, hemen da loop. Eta nik ez dauket Windows, nik Linux manjaro dauket. Orduan Steametik kargatzen ditut Protonekin eta horrek izan jokaldikin da. Orduan ez dakit horretik, baina nik uste kamera mugitzeko aukera behar lukela berez honek giratzeko, eta ez daukela, nik ez dutela asmatzen. Igual beste gotoi batzu dira, eta ez dut asmo bendik, baina ez dut beste inongo esplikazioik aurkitu. Eta kamera giratzea, zango nuke, nirentzat ez dut lortu. Ez dut asko asmo joku honekin, esate izuet. Hemen kriston eszena kuriosoa dago, hor holako zientzilari badan, meiku badan, zer dan. Kriston hile flipantekin. Ikuste zuen, entorno oso tridimensionala, oin arte topatu ez deuna, Euskal Jameko jokutan. Eta hemen nik oso buelta raro ematet, ez dakit bere zola dan, edo... Oso xelebre nabil gela hontan barrena. Haupa gaur ere kanpoan nabil, baina agurtzera sartu nahi, ondo segi, Ibaios, eskerrik asko, agurtzea tortzatik, eta zuke ondo pasa, kanpon, mundu realen ondo pasa. Nik hemen lortzeten bakarra da, moitzea, eskubi ezker aurrea eta atzea. Eta faltan botatzet, kamara moitzena, baina, karo, nizea superprodukzio jokatzea baitutana, oztak hori igualiteko keston movida da, baina. Mikroskopioa, eta hemen ja, lehen ez dut ezerrin. Ez dut ezer lortu, ez da xaguak egin behar dan. Bai, xaguak entzan, hostia, aurreko probatzen nahi ez dut asmau. Vale, zer da asuntoa hemen? Gorria, urdina. Orbita desberdin jaukia, abiadura desberdin jaukia. Epa! Ze? Game over?
Zer hitz egizuen, nola da asuntua? Nik, segun noiz emate duten, kalkula bain berdet ez txokatzeko edo. Niko hain gozu lertzeten hori da, kalkula bain berdetela noiz abiatu ez txokatzeko. Ez da reza, Kontuz, Tasio! Kontuz! Ostia, ez deula asmauko, Ez deula asmauko, Justu beste puntan daunen ingo dugu, ez? Bai, arra! Bale, momentuz, urruti atzanei da momentuz, lortengo deu! Eutxi, Tasio! Bai, jaun Andreok. Nik uste helburua lortu etela, hori altzan. Zuek lortu zue? Nik uste doizala asuntoa, Ostia, hau oso partean du kuriosoa hau, Puzkerranare kuriosoa zen, baina gure... Broma gutxi, Gorria urdina... Epa. Ostia. Berriz berdina sartu naiz, eske ez dakizen bat dauden. Ez dakizen bat aukera dauden. Kontuz... Eutxi! Ez? Baina, itxin daike, itxin daike. Itxi. Bale, hemen dugu. Hemen iruko, hemen iruko haukegu, Ostia, hemen asuntoa komplika huitea, Bai! Ato da, hostia, joa berdea? Erotu algea lagunok. Bueno, oso zaila da lagunok. Bueno. Erotu algea. Jak, hor bai, hor ondo. Hor aguantatze dugu, Doblen dijoa. Gorrikin asmatza lima deu, egin da dau. Kakazarra. Bale, urdina eta berdean arten ez da zaila. Gorria eta berdean arten da zailagoa emateunez. Bintzat baina arte hori iritz zait. A ber. Xast? Lortu dugu berritze? Bale, baina urdinakin asmatzea kontua. Urdinakin asmatzea dugu inda dago, baina... Ostia, ze gauza kuriosoa, pentsatu beno, Bideo joku bezala oso gauza kuriosoa. Ondo pentsauta dau, hola, jan baten bi honetan iteko... Holako ideia simplek eta zehatzak berdiala esango nuke, ez? Bestela... A ber... Kakazarra. Ez dutela asmauko, Ostia honekin. Joder, eske... Gorria eta urdinan arteko zaila zan. Vale, hor bai, aguantatze deu. Vale, oain... Bai, ondo. Baina asuntua... Jo, eske berdek bintartetik pasau behar du, ez? Oso zaila da, Oso zaila da, lagunok. Venga, va. Bai. Ikaragarria. Lortu indaula. Tasio, guazen. Por cierto. Garatzaile bat sartzalin ba, gameplay onta, baina ikustet zuzenen ez da hola inor, baina Twitchen. Baina gero YouTubeen o PeerTubeen ikustalin bazue, joku hauetako garatzaileen batek,
Nik jakin nahiko nuke musikantzako ze erabiltze zuen, ze programa erabiltzeitu zuen, musika hau jartzeko, jokutan, da momentun konposatzeko, ez, audiokor nola integratu, eta ze, bueno, ni musikaria naiz, eta bueno, beti gauza nahiko akustikokin izan ditut, eta inoiz zetolako gauza ikein nola ordenadoren, eta bueno, hor ze programa ze gomendatzea zuen, nola hasi, galderatxoa. Bale, hau gurria eta orden jana ez hautze dugu. Ez dakit, ja bukatu baneo ez, jokua. Hoxe ez dakit. Gorria ordena berdea, hemen. Eta... eske alde honetan ezker eskubi da, ez da bestik. Oso krespana bintzat, hola da asuntoa. Gorria ordena da gorria ordena berdea. Bai, ez hau indeula, ja erreza da netzako hau. Bale? Ze? Pasa guindun jokua, o ze? Beste kontuik ez da hemen, ez? Mikroskopioa. Ja, ez hautze dugu, asuntua nola dan. Horrate bat dago, baina hortik ezin da jun. Nik uste hau izan dela. Zerbait deskurritu ez balin bat, barkauko jazue. Baina nik uste hau izan dela. Hemen oso kurioso ikustea hor. Pareta, blat. Ze flipante izan behar duen holako gauza programatzea, Flipante izan behar du, ez? Karo, jokatzaten nik Sekiro edo Dark Souls, ez dut asko pentsatzen programatzea zer dan. Baina hemen, bueno, gehiago pentsatzen zuhortan, ez? Euskal Jam ikusita. Lagunok, nik uste hau dala. Ateatzeko, itxin berko dugu, rirra hau. Iep. Asmatze aldeuta, xio! Norbaitek, norbaitek gomendatu zian Milky Tracker. Hola, tipo musika 8 bitetako musika iteko, holako zerbait zala pentsatu, no? Baina hasi nintzen pixkatu horre usmeatzen, baina non oso ondo ulertu mekanika zein zan. Ni partiturak eta idaztea goituta nago, eta sistema hori desberdina zen, da, bueno, ikasi horra dagoz. Bueno, hirugarrena loop izan da. Laugarrenakin jarraituko dugu, Itxu izenekoa, hau Pello izeneko batek egin du jokua, eta soinu eta musika Aumetaren eskutik. Itxu, non zaude... Vale, hau loop izan da. Etxon, loopen esplikazio gehiago badago hemen, ez dago, ez? Loop, alfapito, hemen inungo esplikazioak ez du jarri. Beste batzuk bauki testu bat hola. Loopeko, behien artelan aurrotzi hue, eta listo. Espero du lertu etela. Vale, kondaira borobila izan da jokatu ezin izan dauna. Eta bain, Itxu, Pellon jokuakin, hasiko gea. Pellok bi jokuin ditu, Ojo Pellokin. Vale, Itxu hemen daukeu, navegadoren...
Baina hori, ez teula asmatzen. Ez teula asmatzen. Traketx zaila indu, tipo celeste. Matilde. Ta erra, pello. Itxu. Joku bikaina. Eta pellon beste bat daukeu segidan, okarrez bali eman hau. It's and Twitch. Baina, eski inorrez dauket Twitchen, la hostia. Inorrez dauket Twitchen. Ilargi irilen sartu da, bordatxo eta ibaio zebai. Baina hemen, norbait baldao, mesedez. Norbait baldao hemen pendiente. Ilargi edo bordatxo edo. Ze... Pellok beste joku bat indu. Hemen norbait. Norbait berbera. Norbait baldao da. Norbait berbera etorria. Betxo norbait. Hemen... Ongetorri, por cierto. Txaldeon. Eta hemen itzan Twitch. Itz eta Twitch. Pellok indun joku hontan. Kanala. Tasio zudu pe jartzale maet. Tasio zudu pe. Hizkuntza euskeraz denbora 20 minutu. 20 minutu edo segundo. Ez da gizertan, kolorea berdea jokatu. Ta hemen... Asma, mazue? Ea, norbait. Bueno, ez que ez dakite funtzionatzen nahi da, no ustea, espero baiet. Ja, bueno, dena den... Han bordatxo! Txak bordatxo! Norbaitek esan du hortze hola, baina... Ez doz, mau. Ta bordatxo, bai. Txak! Fin dabil bordatxo. Joe! Joera! Txak! Norbaitek indu, norbait! Venga, Venga, launok. Hau tipo John Leesek zeuken jokuan estilokoa da, ez? Bueno, ua tekleatzekoa zan. Hemen asmatu inbehar da. Han askar tekleatu du hartzan. Nike joko daiketo ze? Nike bai, ez? Karo? Ni hemen jokalari bat gehiago naiz. Hortazen ez konturau. Wow, Tasiok txarto. Txirula jarri dugu, baina txirula ez da. Letra da falta. Bakizerdan. Txartela, hostia, nik txirbila era, hostia. Hostia, hau zaila, Hau zaila, jaun androk. Osea, peliok bi joko intzitune. Bi egunetan bi joko intzitun peliok. Plataformaz bat, eta zea, eta hau. Hitzak asmatzeko bat. Ze programatzaile klase da hori. Horrek bi urte hartzailen baitu lanen, Hollow Knight. Berri dator. Otu, bordatxo, otu, ze hitzarreroa otu zaizu. Bueno, ez da, haber asmatu eten, ez dakit. Nik hotz jarri edo, ja. Gogo, behan du jarriet. Herritar, eta nahi murritza. Baitazio! Oindik ez dio bordatxo jaurre hartu. Ostia, lehi horik eta auken, ni bai hotzaitezula. Ostia, bordatxo gurra nahi da, It's on Twitch. Pelloren eskutik. It's on Twitch by Pello.
Zenbat, noiz doit bukatzea hau edo? Betiako da jokoa. Ez dut uste inoiz bukatuko denik. Hostia, hau zer da? Guapo hau, Jokoa. Izpide, uaa! Ona zan. Bai, zea, pozoia. Letra falta, pozoia izateko. Poesia, supe! Aurre hartu ez diot ba, bordatxoi. Aurre hartu ez diot ba, bordatxoi, jaun Andreok. Ni saiatzen naiz, limuiura eskultura, abiadura. Ostia, hau ze. Hau nola asmo behar dugu. Hemen ni bakarrik hain izidazten ja. Tatazio zupek, ba, 69 punturekin. Garaipena eskuratu du. Bordatxok. Etxe. Venga, azken hiruak. Venga. Norbaitek zast. Ba, gero zea izango zue. Hori jarri dugu bai bordatxok eta bainik, eta gero lag izango zue baita. Ni bentajakin jokatzen nahi naiz, segura asko. Ze emitituta zuena iristeako, kolpe zitun ikustezan. Baina, karo, kontuatu naiz, ni pixkate abusatzen nahi zela, ze nik azkarra ikustetzue baino. Jo, lotxagarri gure streamerra beste behin ere. Lupetza, ez. Dantza. Venga, ba, azkena. Azkena. Eta zio gukitza irakurri baino lehen jartzen du erantzuna. Behan du kontura nahi zortaz norbait, barkai da zue, behan du kontuatu naiz. Teoria. Venga, bukatu dugu launok. Hauxe izan da. Hortxe ikusi dugu Loop Hero. Ez dakit, kentzen. Bale, hau ez da Steamen, hau zen jarriot. Hau nabigatzailean jarri dugu. Loop, pelion eskutik. Eta jarrai ezagun. Ez, Loop ez. Ez zan Loop, joseus. Itz eta Twitch zan, lasaitu baita zen. Itz eta Twitch. Izan da, pelion eskutik, bi jokuintzitula. Eta jarrai ezagun. Bale, urrengoa, Iesa Goeren eskutik. Goe izeneko garatzaileak zein dugun. Kargatzen nahi da hor... Zeintzuk ikusi dituzu jada? Hostia, hau oso gopo dago. Inditut, Kondaira Borobila, bitu norbait, hasieratik hasi naiz, ez nahazteko. Hasi naiz... Banamanan, Kondaira Borobila ezin izan da jokau, ez dabil, emateunez. Gero, Fart Starter, puzkera joku bikaina. Loop oso gauza kuriosoa, Borobilan bueltaka da biltzen Loop hoiena, mikroskopiokin inbiratuta. Gero, Itxu, pelion plataforma sikeragarria, Celesten estilokoa, Matilde ditu jondik. Gero, Itz eta Twitch, ontsi ikusi duna, eta guain Iesa, 6. eta behatzi dia. Eta, bueno, gero igual 10. bonus, norbaitek komendatu zian beste joku bat. Baina, bueno, momentu zamendik Iesakin jarraituko dugu. Ez dago hemen dago. Bale, ondek uste ez, bai. Hasi. Bale, mugitzeko eta salto. Ze onak soinuk, elkarrezetan soinuk. Eldu gara jaun ilunaren gaztelura, diote zaldunek.
erreinuarengatik eta oreagatik. Redio, hemen dira berriz erreinuko zantarrak. Beti potrok ikutzen. Ea desagertzen eizen hemendik inork ni ikusi aurretik. Dio trollak. Da guga trolla. Venga. Vale, hemen. Hauek. Hostia, hor plataformila goien, naiz konturo. Vale, plataforma sigilo, ez? Hostia, nola jutean eskugeldea. Manezkeo. Hostia, haure, hostia, Kurioso hau, Vale, hola ezin dut pasau. Inmertena da... Buelta emate unen justo saltoen, nik uste. Zatoria la trukoa. Kakazarra! Ze honak soinu hauek, Tiki. Boh, eharra. Oso estiloso joku hau, Vale, hau, pasatzeko. Dio, eriotza soinua. Agian, estatuaren atzean ez dizu ikusten. Estatu natzen? Keba. Epa! Arrazoi, bordatxok. Arrazoi. Ahí va la hostia. Epa. Ostia, eroitzako hostiako hartzeu gure troll... Koskorrak. Bueno, hemen gainetik jutea da. Ah! Bai, eroigen arte. Kakazarra. Bueno, lehenengo maila pasatzeko... Bale, hemen gorde indigu, eskerrik asko. Eske esatizu, teklauakin ni... Naiz pixkat, bideojokuta inoiz jokatu ez duen bat bezala. Teklauakin ez den nahi moldatzen bate, Dios! Ez du mandok funtzionako ez. Mando hemen dauket kon... Badabilda mandoa! Me cago en Dios! Eskerrik asko goe mandogin jartzeatik. Hau beste asunto bada. Ostia, eta saltoa. Eta saltoa zein da? Ostia, goe, saltoik ez duiten mandok. Ostia. Broma gutxi, Jarri, ibili behar dut mandoa. Dauket. Xbox eko mandoa ezkerreko joystikakin muitze eta aldea datea eta eta gero teklatuko espaziokin saltoin. Baina hola hobeto nabil teklauakin bakarrik baina asko zobeto, baina eske beste sensibilidad eroitzeakon pertsonaiari inertzia jarri diotela dirudi. Bai, egia da. Kuriosoa nola muitzean, baina ostia, ondo dago, oso ondo dago, Zer gauza ditu jendek asteburu baten? Mekaben dio. Jende honei denbo hautzi ezkeo... Hollow Knight, Beitu, hau mandokin oso ondo kontrolatzea, Vale, hoen kontuz erorketakin. Zer eroitzenen danba, hor gehatza bizka lurren. Bueno, hemen ze. Bueno, mandokin hasi nahi zenetik beste fundamentu... Beste fundamentu dauket. Estatu horren atzea joneet, baina uste ezin dela... Uste flipau indatela pixkat. Hemen bai. Bale, a ber, nun topatzea duen zuloa pasatzeko. Hemen, jak. Bale... Gozen azkar, tazio! Bale, ondo! Bukatu da esaldia. Bihotz esker mila jolasteagatik. Bale, motza zan, baina eharra zan. Hau jokoa, hau, goitu ze pixel art kuriosoa,
musika, jokagarritasun aldetik ondo, hostia, dana daude oso ondo, baina oraingoz nire favoritoa hau izan da. Iesa, Goeren eskutik. Kredituak. Eba! Programazioa eta nivelaren diseinua, Goe. Irudiak eta animazioa, Joshua Jenerdeb. Grumpalu eta Goe. Vale, talde oso batzan hemen, Soinuak eta musika, Light Mister eta Akritael. Hostia, baitu, nahi musika bakizue asko enteratzea ditela, eta behitu merretu eta artistauak zein dian. Tekstuen estiloa, Rob Ruana. Zein dia artistauak, Light Mister, Free Sound, hori behiratu behar dugu, oantxe bertan lagunok. Ona. A ver, nola zan, Joseus. Haimeste pestaina euskat irekita, nahiz la enteatzen. Joseus. Freesound.org, people, eta gero Lightmister. Enun ez, hau zen freesound.org hori ere? Zein da peña hau? Lightmister, lo otro... Music composer, sound designer and program engineering. My email... No, composer... Baina... A ver... Junberrak handu segi, bordatxo... Behan dizula... Ondo ibili, eta segi rekorrak hausten Colin McRae Rally bian. Bueno. A ver, norbait, igualtzuk ulertuko zuni baino eta hau. Lightmister musikari hau Game Jamen egon zan. Edo Lightmister da pertsona bat hor dauzkena bere libreki erabiltzeko jarrita bere musikak eta hortik hartu zuen Goek benetan Game Jamen egon zan garatzaileak. Ez, hemen ikustat dana ingeles ez dela, eta igual Massachusettseko musikari bada. Igual ez, igual Lightmister horre ontzan da... A ver... Esker behitu, Lightmisterrekin broma gutxi, Ez dakigu, ez? Motzen ez dakigu, baina, bueno. Eharra. Iesa Goeren eskutik, bikaina ala jaun Andreok. Gamerantxeko saioan aipatu zuten Ipar Amerikan bizi den euskaldunak garatzailei lagundu ziela. Vale. Ojo, Lightmister. Vale. Ba, aurra segiko dugu. Ornaztargi. Urrengo jokoa Ornaztargi izeneko da. Hemen, Steamen kargatzeitun dik jokuk. Nola Linux dauketen, ba, mendik sartzei gote Proton eta hori dana, eta hola jokatzeitut. Bestela ezin dut instalatu.exe. Lightmister dela suposatzen dut. Oinaztargi, urrengo jokoa. Hau talde galante bat egintzun, artea Jone Areizaga Etxebeste eta Xavier Barcina Neiroren eskutik, musika Mikel Dale Etxebarrian eskutik eta programazioa Dani Pérez Gutierrez eta Ruben Zornotza Encinasen eskutik. Beitu, hau, hostia, ojo. Vale, hau, hemen moitu inberda. Ez dut ulertu jokoa, lehen ditu nahiz pixka probatzen. Mamua, hor mamua datea da. Hemen, ume hau, puntuazio hogei. Eta hain puntuazioa 0, mamua ateatzeanen gaizki. Nik antzeman inberdatzen dan zein, o nola da, oza. Txoin, ustez jokunek esplikazio daukela webgunen. Ustez esplikazio daukela. Hau zein da, Oinaztargi. Bai, okerez gana hemen bastanteko esplikazioa zeon, baitiu. Deabruak beti egon dira gure artean izkuturik. Baina Oinaztargiko herrian lagun zerutiar batek deabruak desberdintzeko gaitasuna du. Eta herria babesteko prest dago. Jokatu ikuskari zerutiar hau bezala. Eta aztertu Oinaztargiko herritarrak deabruak direnekin akabatzeko.
Egun bat, 2 minutu dituzu aldi duzun deabru gehienak identifikatu eta akatzeko. Baina kontuz, begibistara ikustezinak diruditen aztarna txikietan fijatu beharko zara. Eta huts egiten baduzu herritar erruga edo batekin bukatuko duzu. Bale. Hemen taldeen kredituak, lehen esan dizkizuet. Bale, oinazargi. Batzuk itzala daukate, bestek ez. Honek ez dauka itzalik ez? Itzalik ez balin baukete aurroa da. Jak! Puntuazioa 80. Ondo, baina karo, nik ja partida hau beste bat jokatuko etondo, ja jakinda. Bale, itzala daukienak pertsonak dira, herritarrak dira. Ostia, behitu ze herri puska diseinatu duen, bi egunetan, jende honeke. Eta hau, arte estiloa da, tipo euskarazko morrazko bizidunetakoa, ez? Lazkau txiki, Fernando Amezketarra, txirrita, rollitu hori da, baietz? Denbora bukatua, eta hemen segitze dugu. Denbora bukatu eta hemen segitze dugu. Igual berriz abiara ziorat jokua. Hasieratik hasteko. Era bat. Bai, era bat estilo hori da. A ber, berriz jarriko du jokua. Nik uste ez daukela menua eta ezer. TFE, zemuz geha, kaixu. Hemen egia Euskal Jam eko jokuak probatzen. Godot Game Engine. Bale, itzala aukia. Honek itzalik ez daukienak eta barruk dira. Tak, pilote, oinaztargi. Zea, eske norbaitek esan ditenetik hori oin jarrez da. Baina bestela kontuatzea kostako ustzean, Bueno, nabarmena da esan, Ja, deskribapena irakurrita jokuana. Joku berri bat, partida maitzarena, 3. egunean programatu behar zuten. Ja. TFE, hau joku berri bada, bai. Bakizu Euskal Jam intzuela, horeretan intzuen, Gamer Hauntxiak, Zomorro Studiok eta abarrek antolatuta, eintzuen aurreko asteburun 2 egunetako, Game Jam bat jokuk egiten momentun, da hainbat artistak parte hartu zuen, eta hain naiz probatzen, joku demo hauek probatzen egiz. Eta hau, oinaztargi da, eta ja hartu jo trukoa. Norbaitek eman diten argibide esker. Bueno, beitu frontoia, ze elegante. Que lazkau txiki total, Fernando Amezketarra eta txirrita, Marrazki bizidun horien estilo bat, totalmente. Esango nuke, igual txirritana gehiago. Antzekok zean, ez dakit jende igualak intzitun, lazkau txikina igual pixka diferentea zen. Hau ez egon jolastu nituenean, edo ez nuen ondo abieraztea lortu. Igual abandikan gero pixkat gehiago. Hala! Ze idea, morreatzen? Zer da hau, jaun Andreok? Jak. Bueno, oinaztargi jaun Andreok. Txorting, behitu, kriston txorting, hauke bai. Iepa. Hau txizan da, oinaztargi, Steamen, esate izate, zean daude, nik Steametik jartzea ditut, hori, Linux dauketelako, baina hemen daude, itch.io, Euskal Game Jam 2. Oinaztargi zorionak, oinaztargin taldeai, oso kurioso gatua, bereziki arte aldetik. Eta, bazterka hauetzan egon Game Jamen, baina norbaitek gomendatu zian, eta hor dauketeko ordetak geroko denbora balin baukeu, edo gogoa. Bain zein, odol iesa. Ze, iesa lehen indau ez, iesa jain dau. Odol iesa, jaun Andreok. Odol iesa, zango ditu zein ekin duen. Gaua Games ekin du odol iesa. Hemen jartzeu, odol iesa, Euskal Game Jam birako gure proposamena da.
Ikustezina gaiari buruzko jokoa dago. Zientifiko bat, txarto garatu ondoren, bere pazienteak monstro ikustezinetan bihurtu eta bere pistola futuristikoarekin laboratoriotik ihes egin behar du. Jolasteko pantalla osoa botoia sakatu behar duzue. Mugimendua eta ezkerkelika tiro egin. Zorte hon! Hontan ibili nahiz lehen, hau egia zen oso hemen daukeu tiro, ostia, txatak enduetela. Itxoin joku, itxoin! Txat, nuntza dugu. Vale, listo. Zaiatu berriro, venga. Zean estilo bada, komentario duen jarri norbaitek. Hotline Miami, zean nik ikustetan estilontako jokoa. Baina ez da joko hau, Eta, ostia, joko hau oso dugu baten hau inuela. Zena ondo guztia, divertigarria da. Ondo pentsauta da. Egisa hori, azte buru baten joko egiteko. Nik ebidu gara perigutzideek esan gabe doa. Hemen hartu inberdeu zea bat, txartel bat edo txartel bat aurre egiteko. Gustat hasieran hemendik eta txartel ez grafiko bat hartu behar deu. Kontuz. Jokoa zeu baino gozera gontzuten da, ostia. Pausa baduke? Bueno, saioko nahi saltu itzaiten bulla hauke jokuak bai, oso altu duke volumena. Kaixo! Bain ezin dut pausa egin. Ostia, ez dutela aurkitzen. Txartela. Lehen pasau dut, pixkat, urratzen nahitu nahi zenen. Pantalla parea pasau ditut, baina... Igual... Tiro gehiago bota baitut. Joder! Soinu nahi kontoratu ezke. Tiro jotza diteunen. Vale, hemen dago txartela. Ostia, mate una baino horrezagoa da, Gustatu asko etortzeiala, baina... Gutxi jotza zaitu da. Edo ni oso naiz. Ezke ba. Vale. Hau parkakuxo! Ongi etorri, ezagiten zutea zuen, bakit soinu oso altu daula. Aspaldiko orkakuxo. Benega Euskal Team Jameko joku probatzen. Norbait egintzun... Zemuz! Bai entzuta zaizu, ondo. Ondo gabiltzak akuxo. Norbait egintzun horreko urteko lehenengo jama intzuenen... Norbait egintzun zuzenekoa, eta horregon galditu nion, da bueno, zagoela zure egiteko, eta batik protxatu induz, oso politxe da Euskal Jamen intuen joku probatzea, eta... Ez da hartu txartela, ez? Musika nahiko frenetikoa. Sintetizadore hotxak, hau zerrekin ingotezu.
Horren kuriosia dauket berriz diot, norbaitek ikusta alin bau gameplay hau ikusta alin bau musikarik hemen parte hartu zen musikarik gameplay hau esai azue ze programa erabilitu zuen ze tresna musika hau sortzeko jakinek duz, buketa norbait dago ez streamer moduan, benetan, noiz bueltatuko da? Bai, ez guatzen nondik zan irtera. Ikusi dut ez bai eman. Jak. Bueno, ez dala bukatzen, joko luzea da, Beste atzun motza gozean, nola pantalla bat eta listo, eta hemen... Han giltza. Pasatuko te dugu, osoik. A ver. Duz. Hor gea. Odol iesa, Jaun Andreok odol iesa. Hau izan da, programazioa David Ferreiro, Ibai Macho, musika soinuak Asier Garatxena. Asier, justu alimazio utrokezunen jarri atzu komentariotan ia ze programara bilizun. Asier Garatxena. Zein da Asier Garatxena? Bak izuen musikak indokotela kuriosidadea. Eta harrik uste duen Asier Garatxena zein dan. Lehen jabeiratuet. Lehen jabeiratuet eta jokoteknian egon zen. Asier Garatxena. Ikaslea Tartanga lan eziketako ikastetxe integratua. 3D animazioak, jokoak eta... Bale, hau ez da musikaria bakarrik, programatzailea ere bada, mateunez. Bueno, diseinatzailea eta dana delakoa. Bueno. Odol iesa, mejor dizuela. Gaua Games. Eta jarretuko dugu. Bueno, azken jokua falta zaigu, Euskal Game Jametik azken foltuko galtza du Sutxakurra edo Sutxakurra jokoaren presentaketa. Arimak ezin ditugu ikusi, baina batzuetan gure laguntza behar dutenean Sutxakurrak bezala agertzen zaizkigu. Sutxakurra! Guztazue hor zu bat dao, zu gar bat bezala. Eta hori ze, siberotarrez Sutxakurra dituko zaio horri edo txakurra esan nahi du. Siberotarrez dela pentsatzet ez dakit, Joko honetan pertsonaia segitzen dugu, oian ilun eta isiltasun batean. Isiltasunari aurre egiteko eskuarriki batean barruan, Sutxakur bat daukagu argi emaiteko. Joateko garaian, behar gorpua banatu zioten eta ezin izan zuen modu honean pausatu. Pentsatu ondotik irtenbideat proposatu zigun argiak, bere hilobira eramaten baditugu falta diren ezurrak, orduan ihes egiteko azken autu bat lortu dezake. Oian honetan ibiliz, beldurra eta lanjerrari aurre eginez, saiatu ezazue ikusia ezin ikusia bihurrarazten. Bale, hemen joku honekin, nik arazok izan ditu lehen probatzen ditu nahi zenen, teklatu frantziarra aldaukazu eta hori da izan duten arazoa. Bale, ez esatezu etxaten, auskalo, txukuna hori. Zuengan inspiratutako, bai, oso txukuna aurreko jokua, egia da, odol iesa. Zuengan inspiratutako bideojoko bat egingo balute, nolakoa izango zen, nirea Fortnite antzeko shooterra. Nirea izango zen Walking Simulator edo aventura grafiko oso mantxoa. Ez, teklatu frantziarra ez dauket, teklatu espainiarra izango, ez nekin ere teklatu espainiarra zanik, baina ala izangoa, o gozakit. Baina bai, frantziko, Ipar Euskal Herriko garatzaileek die emateunez, eta teklatu konfigurazio frantziarra azerti teklatua erabili du, eta orduan komplikatu iteigu beste teklatu klasea daukegun nahi. Orduan pixkat zoroa da kontua jokatzeko garaian. Noizko EH teklatua, hoi falta zaigu. Eta, bueno, joku hau, ormaiztegi, oinaztargi, ez. Hau zein da Sutxakurra. Vale, Sutxakurra, kontua da, nik hemen, nola ez dauketen Windows, Linuxekin nahi zen, nik hemen Steametik sartzei jote Protonekin,
Eta bain, instalatu egin behar da. Orduan, abiarazten bakoitzen instaladorea azaltzea eta ikusiko zuen. Guztu duentzat, hola zela. Ez. Ba, hori beste batekin zan. Bale, hori bazterkakin da, ez nahazten ez. Bale, hau, ez detena lortu da joku hau haundin jartzea. Ez dituzten haunditzen, ez dituzten. Full screen, ez hola segatzea. Bate honez, tamaina hontan indu eta punto. Bale, hemen jarrikot. Hortxe jarriko dugu. Eta venga. Guazen ba. Bale, orduan, zeintzian Q, Z, bale, probatukot. Bale, asuntua da. Den nola asmatuet. Eskuira D-kin. Eta ezkerrea Q-kin, bale, bioi dauzkeu. Eta gero daude Z eta S, gora eta bera, piskat alrebes gatza izkitela, baina nola edoala asmatu dugu. Kendu hortek xagua eta zio. Bale, hemen asuntua da. Argia hartze dugu, eta gero nunbait ezurrak bildu berdia. Nik teklatuakin beti naiz txarra, orduan, oin naiz zala letrak alrebes dauzkaten. Berdintzait. Bestelare baldarra naiz teklatuakin. Guazen! Ez dakit horiek ezurrak dian o makiltxo batzuk dian suantzat. Hemen ambientazio iluna, Jok, ezberdintasunik ez. Steam erabiliz agian agintea konfiguratu zenezake errazago erabiltzeko. Hostia, akaso, baina ez dit hartzen agita. Galdu duzu! Berriz jolastu. A ver, nola zen? S eta Q, ez. Joseus! Vale, Z, S, vale, hola. Vale, venga. Banoa Euskal Derbi ikustera, Gernika Ardoiren kontra, Saskioloia partida txarra. Arkakuso, eskarrik asko tortzeatik, kasoitea. Bi peselekoak orengoan, Arkakuso. Eskarrik asko kasoitea tortzeatik, eta ondo pasa, Saskioloia ikusten. Bueno. Pixkat espailatu rauko joku hontan. Hamesta hitzak itekala bat haustik, baina aurren behar da. Hostia, galdu indet! Ni beti bip! Very important panoli. Ez teula, bidea asmatzen, Hemen eskubialdea. Ambientazioa kurioso hau, Iluna. Broma gutxikoa, eriotza. Hostia, piano nota horiek zeratik sartu dira? Zeratik abiltz hain galduta, eta zio? Galduetela berriz de? Ze kristo? Ezurra lortu duzulako pianoa. Eta zeratik hil naiz? Bueno, hil naiz, zeratik galduet? Denbora pasatzea edo? Hori galtzearena ez da ondo ikusten. Hostia! Muitu entzaitela pantalla, tonto nahiz edo. Ezkerreko klik sua berpisteko.
Ze izan da hori? Ze hosti izan da hori? Ah! Bueno, ez deula asmatzen, Jan Andreok. Ez deula asmatzen. Zua berpisteko. Bota iteuta zua. Berpisteko bota inmerdu. Bale, galtzetenen izan da zua itzali dalako egoal, ez? Barra txuria agian. Bai. Bale. Bai. Tak, eta zua onditu itea pixkat, bai. Bale, aurrekotan hil naiz zui gabe gatu nahi zelako. Argita garbi, Argita garbi. Txak. Nun nabil. Ostia, laizter naiz zui gabe. Makilak lortu baitut. Laberintoa etorri naiz da... Makila! Ondo. Vale, ondo. Ondo, tasio, eutxi. Anan. Piskat amnesia, Amnesia joku bezala, ez? Horre esku argi horrekin da. Monstro atzetik eta pertsonaia mozkor. Mozkor inda. No, me cago en Dios. Ez deula. Adi ea ezurrik ikusten duzun. Lehen hartu etenen nik enez kontura hau ezur bat zehola. Makil bat zala pentsau dut, o... Ostia, xagua hor erdin dauket. Nan. Isken indiotela, Ronaldinho indiotela. Guazen azkar. Ostia, hori ze. Pasau dek ez? Piskal labirintikoa, Hiru ezurren aldetik igaro zara da. Txikiak dira. No jodas! Eta nolatan ez dut ikusi? Argi gutxekin joan nintzen. Bueno, zuk ikusi ez du norbait, nik ez? Oeto, fijatu barkoet. Nuntza duen, leku labirintikotan edo... Pentsatzen... An! Bale, bat harrapo dugu. Zenbat dia? Hiru dia danea? Bat harrapo dugu.
Bekalde honetan. Zortzi! Hostia. Ah. Ah. Vale, hor da, osea. Hor da bilkutxa. Ezurrak lortutako norrea torre behar dago, ez? Jak! Meritu dugu horrela jolasteak, Bueno, a ber, pixkat banatu ditut behatzak, behar dan botoietan. Osa, bi eskukin nahi da... Ez da inzailare, Ezker eskubi dauzket D eta Q, orduan moldatzen naiz da, gero Z eta S, Z gora eta S bera. Alrebes dauzketan, ja, Nola bestelare baldarra naizen, teklauakin. Baina ez dakit pasatzea lortuko eten, asko irutzaizkit... Oh! Asko txo, izango gala irutzait 8 aurkitzea. Ah. Bai, jaun Andreok. Bueno, bau, azela pixkanak aurraka, Ostia, hor. Eta... norbait, gero zein behartzan, hilkutxa horta joan eta hor zoze? Jutea bakarrik izangoa edo botoi ematen buruzko zaio gero. Baitu, meno. Ez da izango hemen. Oh, susto hartu etor. Ah, kontuz. Jak! Ah. Zazpido nituenean beruntz egin nuen, gorantz egin behar nuen eta amore eman nuen. Bai, makile gabe gateko naiz. Eske, ez dakit zenbat ezur dauzketen. Mirela. Ah! Galduta, Tasio zupe gaztea. Ba... Zaila hau, Zaila hau, ez hurriak aurkitzea. Bueno, igual denak aurkitu ditut eta enaiz entera hau eta... hilkutxara joan behar dut,
Yep. Bueno, press now. Press now. No. Ara. Galdu indegua. Bueno, galdu duzu, berriz jolasetik atera ingo ga. Nik uste nahiko izan dela. Oso joko eharra, oso kuriosoa. Eta garatzaile hauek, bateu xiberotara diala, idazteko eragatik bintzat. Marrazkiak eta animazioa aitz Tarzan, bezala ere ezaguna, eta programazio eta garapena Bartxolo, Bug Aizokora izeneko garatzailea, zutxakorrak, hemen dugu, aitz Tarzan eta Bartxolo Bug. Eta norbaitek, abildua norbait, gure lagunak, jartzeigu ez, esan dit, lehenko esan zian, probatzeko bazterka, hau Bug Aizokora izeneko, bain jokatu berri duen joku honen garatzailean beste joku bada, eta bazterka, ez da uste jan bateko danik, igual, ez da jolas osoa, baina asmo bertsioa da itxura emateko. Bandikan demoa, garatzen nahi dira, eta nik uste bauia denbora gehiokin, eta bueno, kuriosidez, probatu behar dugu gure. Shoot em up bat edala, ustet. Hau da, instalatu inbertatena jokatzen bakoitzen. Ustet bentsat, instalazioa azaltzela, bai oitxe, omen azaltzea. Hemen esplikazio guztik. Jolas osoan izango dira 6 maila bat ekstra eta 2 pertsona jolasteko. Lagundu nahi duzu, lagunak mintzatu ahalko zenituzke, lagunei banakatu ahalko zenieke, okerrak nabarmendu ahalko zenituzke itch.io horri aldean. Ze ondo, baitxo. Aurrea, instalazioakin, start menu, shortcuts, ez. Eta hemen ite destination folder, c2.program files, eta hori dana nire ordena horrek ez dauke, hori Windowseko gauzak dira, orduan nun sartzeko instalazio hori. Harritzeko, ez Windows emulatzen bezala egia. Baina ez duzu berriz instalatu behar. Ez? Eta nola jokatzet instaladorea, azaltzait beti? Eta bain, start, bazterka asmoa, urik gabeko herria. Hemen daukagu, ia pantalla osoa jarri gaiken. Ostia, ez dut ikusi zeintzian kontrolak. Kabezotz. Ta, ontan ezin dugu pantalla osoa jarri. Ez dira pantalla oso zalek, zea garatzaile hauek. Ez daki kontrolak nola dian. Kabezotz, Horrek ere balio du ordea. A ber. Bueno, zein dut? Ostia. Vale, hau ya berz, hasita dago. Ez da bakarrik nire aldean, baina orokorra den arazoa areagotzen uzten badut liskarrak sortuko dira. Ondorioz, non ikertu halko nuke? Zer da hori? Arik bat gorri. Ez dago bakarrik, besteak hemen daude, aztarna txikia ematen didatenak, segituz gauza bat aurkituko dut. Geziak Z, isa eta shift. Zer da shift? Haupa jargi, kaixo berriz ere. Oso ondo joaz jokuk, oso maius. Vale, blog maius ez azpikoa maius, vale. Z, X eta maius. Ze hostia dago. Ai, besteak mendo de, aztarna txiki ematen diotenak segituz gauza bat aurkituko dut. Nortzara zu, eta zer egiten duzu? Entzun duzu, gogor zara. Ez duzu ikusi hausnartzen ari naizela? Bikain etzara gogor, beraz nortzara zu, susmagarri iruditzen zatzaizkit. Alambre zazpiturri naiz. Zazpiturri naiz. Edo alambre zazpiturri nintzen. Arestiatik alboratu ninduten. Bitxia da eta zer eta dakizu nork lapurtu ahalko lukeen ur guztia. Behatu nauzu, bintzatzen ari gara!
Hostia. Fu, aserra jarri nauzunez utzi bakean. Fu! Zetzaude detektibe lanetan, bazterrak nahastu izkidazu, nire aurka borroka egin nahi duzu. Hori egingo dugu gutxienez bukatutakoan bakean utzi nazazu. Bueno. Vale, Z isa shift. Kontuz tazio. Vale, hor. Epa. Eta tiro normala ere bada. Kaben dios. Tiro normala ere badau, ez? Vale, bai. Hola, tiro normala da honekin. Shoot em up! Kontuz, hostia, zaila da, Igual tiro normalakin ez dute zerriten, ez? Zeta isa... Mekaben dios. Vale, hori gertu batuta inberko diot. Egurra jasoete, launok. Puntuen taularako. Vale. Zer dori? Oie gartzeko dia. Ez que ni shooten mapetan ez dut inoiz joko, hori ere esan barra duket. Ez du mandokin funtzionatuko, ala? Hori izlitzake erra baina ez. Hostia. Zetxarra nahi zen, lagunok. Eta shift maiusekin segiteu. Babesa? Babesa? Jode. Ya está, babesakin. Ez. Ez, lagunok. Puntuen taularako. Izena. Izena, Tasio. Sudupe. Urreta Bizkaia. Ez, nahiko. Izena goretzako enteren teklasako. Bueno, puntuatze taulan hor gaude, Lehenengo postuan Tasio Sudupe. Lehenengo postuan puntuen taulan. Mundu mailan. Maiu zapaltu duzunen pertsonaia motelago mugitzen da. Bai, baina babestu ditea, ez? Beste saiak ere batingo dugu. Shoot em up bikaino hontan. Ondo dau, oso guapo du jokua. Baina pixka baldarra naiz, ez dut ondo asmatzen. Hemen hor, kolpesillo jotxizkiot. Vale, maiuz sakauta aurra gongo. Eta... Ostia, ez. Gauzak ez diola, Tasio. Vale, eta hemen zetakin. Me caben dios. Baldar, Tasio, baldar. 23 puntu bengon. Venga. Tasio Sudupe, arro. Ez, arro ez dezarrien. Kakazarra indeteta. Nola izarro. A ver, zeta... Ixa eta hauek izan bertuzko. Batez ere zeta da maiuz, nik uste. Venga, guazen. Erasun gehiago zetakin. Zetakin erasun normala? Bale, hau da. Bale, hau ez da erasotzeko, babesteko da. Zaila da, Me caben, dio. Aprocho, Tasio. Baiz erilko naiz da. Vale. Aire, azoze. Laroita mezortzi puntu. Tasio Sudupe. Tiro normala beti zapaltu euki dezakezu. 2 puntu. Eta laroita mezortzi ditutu hain. Hau Tasio. Espero eta un mundu mailako estadistik eta jutea. Jak. Eta hemen ikusiko iteu kredituak, ez? Aukerak. Efektuen soinua, musikaren soinua, lekarezketak. Batua, euskalki. Euskalkien ez dugu ikusi. Algunea beti aipatzen da bai. Ez. Euskalkien ez dugu ikusi. Ni uste xiorotarrak dialagoak. Error! Euskalkiak errore eman digu. Hori... Akaso bialdu berko geniake itch.io hortan, komentariotan. Abisatzeko ze jartze zuen,
errorek daudenen jartzeko. Bueno. Ez jarri euskalki berandu. Bueno, lagunok. Euskal Jam ikusi deu. Egia esan, ekimena bikaina, lan eharra egin zuen, hainbat sortzailek eta pozgarria da. Eta, jokatzeko aukera dago, hortxe dukezue, batzuk nabigatzaile, beste batzuk instalatu berdia, eta oso eharra. Atxalde pasa, jada ipatu edo euskalkiarena, erke. Bikain norbait. Lagunok, hoxe izan da gorkoa. Eharra, gustagarria, eta igoko dugu YouTubea eta Peertubea, eta berpixkat zabaltzean, jendek ezagutzeko. Bai jokoiek eta bai nire kanala, Tasio Supen kanala noski. Katea, barkau. Katea edo ubidea. Bai, Tasio Supen katea, ze ikusiet landerekola jartzeula, eta ustate ondo gaula, kanala esan katea esatea, ez, teleiztako kateko ez zela, holako xe katek di hauek, ez, Tasio Supenen katea, hemen dezue, Twitchen, YouTubeen eta Peertuben. Eta lagunok, agur esango izuet gaurkoz, eta jarraituko dugu beste egun baten, beste zerbaitekin. Euskal Jamin deu, eta urrungo pausuan ikusteet Zitalko edition izango gala Soma jokua, mendoket prest. Igual, oain, zuzeneko bukatu ingoet, eta gero berriz sartuko naiz proba bat iteko ia Soma ondo dabilen definizio honekin, da kalidade hontan, ia ordenare ondo gontatzen, hori ontsa probatuket. Baina, zegok zu Soman ikusteko, bai bildurra pasatzen ez da, hori gustagarri izatea, bestentzako. Hoxe, lagunok, ilargi norbait, eta gaur pasa uzaten da noiz, eskerrik asko, eta hoxe, jarraituko deula, eta YouTubeko eta Peertubeko ikusentzule ere, beste bat arte. Ondo izan, adizkideok, laster arte.